Miren Basadaz naz, eta Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle, mikrobiologiako irakasle titularra naz, eta oraintxe bertan ere Unibertsitateko COVID arduraduna. Bueno, txertoak medikamentu batzuk dira, eta egiten dutena txertoak dira mikroorganismoaren osagai ezberdinak izan da, gure sistema immunea bizkortu. Hau da, gure defentsak bizkortu. Azken finean, egiten dutena da txerto horiek gure barnera sartzen direnean, guk gure sistema immune hori, gure defentsa horiek aktibatu egiten dira, azken finean, oroimen bat gelditzeko eta mikroorganismoarekin, hau da, bakterioarekin edo virusarekin kontaktua daukagunean, horren kontra askoz ere arinago joan. Azken finean, txertoak egiten dutena da gaixotasuna prebenitu. Ez dituzte gaixotasunak sendatzen, baizik eta prebenitu egiten dute, gaixotasun hori ez izatea. Azken finean, txertaketa bada nolabait esateko prozesu individual bat, banakakoa, ni txertatzen naiz, azken finean gaixotasuna ez pairatzeko. Baina aldi berean baita ere da kolektiboa, hau da gizarte osoarena. Ni txertatzen naiz, azken finean gizarteari mesede bat egiteko eta mikroorganismo horren edapena askoz ere motelago joateko eta gaixotasunak ez egoteko. Beraz, babestu egiten du baitere nire ahalmen horrek, esango genuke, babestu egiten du ondoko pertsonak eta ondoko gizartean dauden pertsona guzti horiek. Argi dagoena da txertaketak historian zehar eta txertoak historian zehar lortu izan dituztela egoera oso onak eta baliabide oso onak. Azken finean, lortu izan dutena izan da gaixotasun batzuk, esate baterako errubiola edo polioa eta bar gutxitzea, ezta? Gaixotasun horiek gutxitzea. Eta inkluso bastanga erradikatzea, desagertaraztea. COVID-19aren kasuan ikusi egin da, lan asko egin da txerto haien bilaketan. Eta ezagutzen denetik gaixotasun hau, duela urtebete, ikusi egin da bultzada handia egin dela. Azken finean, lortu izan dira txerto arinak COVID-19aren kontra zergatik. Alde batetik, pasadan urtarrilan, 2020 garren urteko urtarrilan jadanik virus honen genoma jarri zalako zientzialari guztien eskura. Hau da, edozein pertsonak, edozein zientzialarik, edozein enpresa farmazeutikoak ezagutzen zuelako genoma hori. Eta beste alde batetik baita ere, ordutik hona dirutza itzela jarri da ikerketan. Hau da, ikerketa hori bai medikamentu horiek txertoak eta beste medikamentu batzuk bilatzeko. Dirutza bai publikoa zein pribatua. Eta esfortzu handia eginda lan pertsonalean guzti hori bilatzeko. Hori dela eta, nolabait esateko, txerto horiek merkatuan jartzeko entzegu kliniko batzuk pasatu behar dituzte. Eta entzegu kliniko horietan kontutan hartzen dena da arau garrantzitsu bi. Alde batetik seguruak izatea pertsona guztientzako, hau da albondoriorik ez sortzea, eta bigarrenik efikazak edo eraginkorrak izatea. Eta kasu honetan eraginkortasun hori probatu egiten da eta segurtasun hori entzegu kliniko horietan. COVID-19aren kasuan, esate baterako, entzegu kliniko bakoitzean 45.000 pertsona baino gehiago aztertu egin dira. Kasu honetan zer ikusten dugu? Agentzi ezberdinak, medikamentuen agentzi ezberdinak, eta kasu honetan gu Europako agentzien medikamentuen menpe gaude, onartu egin ditu 3 txerto momentu honetan COVID-19 hori kontrolatzeko. Direla, Pfizerrekoa, Modernakoa eta AstraZenekoa. 3 horiek bermatuta daude seguruak direla eta eraginkorrak direla, ezta? Eta kasu honetan, kasu bereziena edo aipagarriena bada esate baterako Pfizer eta Modernaren txertuak. Zergatik, badutelako teknologia berri bat, dela ARN edo RNA mesulariarena. Kasu honetan, zer egiten dute RNA mesulari hori sintetikoa dana, virusaren genomaren zati baten kopia dauka, eta hori gure barnean sartzen denean, ez da virusa benetan sartzen, baizik eta kopia bat,
gure zeluletan egiten duena da birusaren antzera portaera eman. Eta guk egiten duguna, gure zelulak egiten dutena da, defentsa hori sortu. Kasu honetan RNA mezulari horiek edo txerto horiek ez dira bakarrik garatu kasu honetan historian zehar eta azkenengo urteetan beste gaixotasun batzuekin baita ere probatu egin dira. Eta izatez orain probatzen ari dira eta entzegu klinikoak egiten ari dira esklerosis multiple edo anizkoitza deitzen den gaixotasuna ere babesteko edo kontrolatzeko. Argi dagoena da txerto hauek lortu behar dutena zer da edo noiz kontrolatu ahal izango dute pandemia hau, hitz egiten da taldeko immunitatea lortzen denean. Eta zer da hori? Gizartea, munduko gizarte gehiengo bat babestua dagoenean. Eta noiz izango da hori? Hitz egiten da gutxienez munduko populazioaren 70% txertatuta egon beharko litzatekeela. Baina hemen badaude nolabait esateko bi gauza garrantzitsuak direna. Alde batetik, portzentaje hori lortzeko kontutan hartu behar da txerto bakoitzaren eraginkortasuna, eta eraginkortasun horretan kontutan hartu beharko dugu bai efikazia, hau da entzegu kliniko horretan lortzen dena, eta baita ere efektibitatea, hau da populazioan dagoenean, mundu errealean dagoenean zer gertatzen da. Zeren eta hor beste baldintza batzuk daude, eta baldintza printzipalena da birusarena. Ea birusaren aldaerak nola portatuko diren ala ez txertorren aurrean. Baina hala eta guztiz hitz egiten da taldeko immunitate hori lortzeko gutxienez behar dela populazioaren 70% txertatua egotea. Gauza garrantzitsu bat kontutan hartu behar dira, eta da, txerto hauek, orain momentu honetan ditugun txerto hauek, lortzen dutena da gaixotasunaren edo gaixotasunatik babestea. Hau da, kasu larriak ez sortzea. Ni txertatua egon naiteke eta kutsatu naiteke, bai? Eta beraz, transmititu dezaket mikroorganismoa gure edo nire ondoko pertsonei, baina txertatua baldin banago, ez dudana izango, edo ez dudana egingo da, gaixotasunaren egoera larriak izan, ezta? Gaixotasunaren larritasun hori izan. Eta hori oso positiboa da. Azken finean, txertoekin lortu behar duguna da, onura eta arriskuaren arteko erlazioa. Ze onura ematen diguten txertoak? Kasu honetan, forma edo egoera gaixotasunaren forma edo egoera larri horiek ez izatea. Eta aldiz, ze arriskua daukagu txertatzen ez baldin bagara? Gaixotzea eta arrisku bat izatea egoera larria egoteko. Beraz, argi dagoena da, onura eta arrisku erlazio horretan, txertoak eta kasu honetan COVID-19aren kontrako txertoak ere onura bat ematen dutela eta onura hori arriskua baino askoz ere altuagoa dela. Beraz, txertaketa baimentzea eta txertaketa prozesu hori aurrera eramatea eta txertatzea bakoitzak txertoak jasotzea izango da hartu behar dugun mezua eta egin behar dugun lana.